Hego Euskal Herriko gobernuek diru kontuak dituzte esku artean, besteak beste zer baino gehiago, azken egunotan Euskal Autonomia Erkidegoan hasteko Eusko Jaurlaritzak inoizko aurrekontu proiektu handiena onartu du gaur, 13.000 milioiko langa gaindituta. Nafarroak ostera, finantzaketa aldatuta, udalen artean 272 milioi banatuko ditu 2022an. PSNek geroa baik Euskal Herria Bilduk alduk eta ezkerrak ituna lortu dute udalen arteko desberdintasunak handitzen zituen eredua moldatzeko. Hala Euskal Herria Bilduk azpimarratu du positiboa dela eta aurrekontuen akordioa lortzeko bidea errazten duela. Arratsaldeon guztioi, diru kontuak dira gaurkoan hizpidean eta hemen Hego Euskal Herriko kontuei geroxeago helduko diegu, baina izan ere lehenxeago bestelako lerroburu batzu ezarrituko baikara. Madrilen hain zuzen lan erreformak izeberg baten modura egin du aurrera PSOEren eta Unidas Podemosen gobernuaren uretan ia 2 urtez, harik eta parez pare dagoen murruari buruzko erabakiak hartzeko garaia heldu den arte. Bada atzoko bilkuran PSOEk eta Unidas Podemosek ez dute akordioa lortu lan erreformaren inguruan eta negoziatzen jarraitu beharko dute. PPren 2012ko lan erreforma indargabetuko duela esateari utzi dio PSOEk aspaldi honetan, eta lan erreformaren alderik kaltegarrienak aldatzea zer den jakiteko arrastoak ematen hasi da orain. Edukirik kaltegarrienen kategorian ez lirateke sartuko negoziazio kolektiboarentzat egun finkaturik dauden lan itunen lehentasunak, eta hortaz, enpresa ituna sektorekoaren gainetik utzi nahiko luke PSOEk. Yolanda Díaz lan ministroak jakitera eman duenez behintzat. Ez da ukitu gabe geratuko litzateken eduki bakarra kaleratze kolektiboen araudia ere, bere hartan uztaren alde bailegoke Nadia Calviño ekonomia ministroa. Gainera, Unidas Podemoseko ministroari erreformaren bolantea kendu, eta Calviño ministroari emateko urratsa egin du Pedro Sánchez presidenteak azken orduetan, eta Díazek garbi esan du Calviñok nahi duen negoziazio kolektiboaren ereduak betikotu egingo duela prekarietatea. Aldiz gurera bueltan eta COVID-19ari helduta, astebetean 27 ditu da positibo kopurua, Hego Euskal Herrian era berean nazioaren iparraldean, positibo kasuen gorakadaren aurrean ere 3. dosia hartzeko deia zabaldutute. Eusko Jaurlaritzako eta Nafarroako gobernuko osasun agintariek egunak daramatzate ohartarazten COVID-19aren izurriaren bilakaera okertzen ari dela. Atzo bi gobernuetako osasun departamentuek eman zituzten datuek berretsi egin zuten joera hori. Pandemiaren bilakaera neurtzeko adierazle askotan atzeman daiteke egoeraren makurtzea hain zuzen ere. Kutsatuen kurba adibidez gorakadoa, gainera birusaren transmisioarekin lotutako datuetan ez ezik, ospitaletako egoeran ere atzeman da okertzea. Ostera azaldutako azken datuen arabera, 1.000 biztanleko 91 kakotx batekoa da intzidentzia tasa Ipar Euskal Herrian. Azken honetan kasu positiboen kopurua igo denez, 75 urte baino gehiago dituzten herritarrek 3. txertoa har dezaten gomendioa berretsi du Akitania Berria eskualdeko osasun agentziak. Eta nazioartetik datozen berriei Sudanen militarrek estatu kolpea eman dute eta gobernua desegin dute. Armadak atxilo hartu du lehen ministroa eta bakea arriskuan jartzea egotzi dio trantsizio gobernuari. Armada buruak iragarri du gobernu teknokrata bat osatuko dutela datorren hilabetetan. Kaleak hartu eta iraultza defendatzeko deia egin zien atzo goizean Sudango lehen ministroak herritarrei militarrek ura atzeman eta eraman baino minutu batzuk lehenago. Izan ere, estatuaren kontrola hartu zuen militar talde batek eta gobernu burua ez ezik, beste hainbat ministro ere atzeman zituzten kolpea ez babesteagatik. Gatazka ogertu egin zen joan den astean disienten koalizioak deitutako protestekin, milaka lagunek justizia jauregia inguratu zuten hainbat egunez, trantsizio gobernuak dimititzeko eta hauteskundeak egitea eskatuz. Eta kulturarloko gaiei heltzeko, Mikel Reparaz kazetaria izan dugu gonbidatu nagusi gisa eguerdiko magazinean. Reparazek Euskadi Literatur Saria jasoko du gaztelaniazko saiakera onenaren izendapenean, Amerikaren arrakalak kazetaritza liburua idazteagatik. Bada berria izugarrizko pozarekin jaso zuela adierazi du kazetariak ez baitzuen espero.
Izugarrizko poza, ez? Hasteko, ze ez nuen horrelakorik espero, ez? Batez ere, liburua idatzi nuenean, egin nahi nuena izan zelako, kronika periodistiko bat edo kazetaritza lan bat egin, sakonagoa, luzeagoa, testu inguru gehiagorekin, baina finean kronika bat, ez? Eta asko poztu nahu, egia esan, epaimahaiak horrelako lan periodistiko bat aintzat hartzea saiakera saria ematerakoan, ez? Eta egia esan harrotasun puntu batera ematen dit kazetari moduan. Eta lerroburuekin bukatuta kiroletan Altuna hirugarrenak 22-7 irabazi dio Bengoetxea seigarrenari Tolosan eta finalerdietarako sailkatu da. Amezketakoak ezkurdia izango du aurkari. Final laurdenetako ligaseak bukatuta, finalerdien kuadroa erabakita geratu da pilotako lauterdiko txabelketan. Bart jokatu zuten Jokin Altunak eta Oinatz Bengoetxeak amultzoko azken lehia, eta Altunak eskuratu zuen finalerdirako azken txartela 22-7 Bengoetxea mendean hartutan. Bada iritsi da eguneko argazkiari heltzeko unea diru kontuak dira gaurkoan hizpidean eta hemen Euskal Autonomia Erkidegoan esaterako Eusko Jaurlaritzak gaurko gobernu bileran onartu du 2022ko aurrekontu proiektua. Aurrekontu honek 13.000 milioi euroko langa gaindituko du eta inoizko aurrekonturik handiena izango da. Gasteizen da Udane Arbeo kazetaria zer dakigu partida berriaz. Eusko Jaurlaritzak gaur onartu du inoiz izan duen aurrekonturik handiena 13.000 milioi euroren langa gainditu baitu eta gizarte politikak babesteaz gain inbertsioak bultzatzea izango du helburu Pedro Azpiazu ekonomia eta ogasun sailburuak adierazi duenez. Gehiengo osoa izan da onartzeko arazorik ez du izango. Jaurlaritzak dena den ikusteko dago gainontzeko alderdiren baten babesa izango ote duen. Eusko Jaurlaritzak gaurko gobernu bileran onartu du 2022ko aurrekontu proiektua. Euskal Autonomia Erkidegoaren susperraldi ekonomikorako garrantzi handia izango duten aurrekontuak dira. Ekonomia suspertzeko eta eraldatzeko asmoz. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoak inoiz izan duen aurrekonturik handiena izango da. 13.000 milioi eurotik gora aurtengoa baino 600 milioi euro gehiago. Pandemiak eragindako krisiari eta horren ondorio ekonomikoei eta sozialei aurre egitera bideratuta dago aurrekontu proiektua. Beraz, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa berpizteko helburuarekin oraingo honetan inbertsioen atal hori lehenetsita ikusiko da. Inbertsio publikoa 2022ko aurrekontuaren ezaugarria da. Baina gastu sozialari ere utziko zaio, eta horrela 4 eurotik 3 osasun, hezkuntza eta gizarte babeserako izango dira. Horrez gain langile publikoentzako soldata igoera jasoko du proiektuak 2%, eta igoera izango da baita alokairuan etxebizitza hartzeko ematen diren laguntzetan ere. Jaurlaritzak gaur aurrekontu proiektua onartu eta ostiralean utziko du Pedro Azpiazu ekonomia eta ogasun sailburuak Eusko Legebiltzarraren esku. Oposizioa prest agertu da diru kontuak negoziatzeko. Gobernu koalizioa osatzen duten EAJak eta PSek gehiengo osa duten arren bide hori jorratuko du Jaurlaritzak. Aurreikuspenen arabera abenduaren 23rako aurreikusita dagoen osoko bilkuran eztabaidatu eta onartuko dituzte aurrekontuak. Diru kontuekin jarraikin Nafarroan, finantzak eta aldatuta udalen artean 272 milioi banatuko dira 2022 urtean. PSNek geroa baik Euskal Herria Bilduk, Alduk eta Ezkerrak ituna lortu dute udalen arteko desberdintasunak handitzen zituen eredua moldatzeko. Bernardo Ziriza Lurralde Kohesioko Kontseiariaren esanetan, erabateko lehentasuna zen egungo sistema aldatzea, udalen arteko desberdintasunak handitzen zituelako. Va a permitir además que Navarra invierta cada año otros 30 millones de euros para mejorar servicios e infraestructuras. De este modo, se va a dar estabilidad a las entidades locales para planificar sus inversiones a través del nuevo plan de inversiones, es decir, a través del PIL. Euskal Herria Bilduren jardun politikoan udalek garrantzi handia dute eta iragan urtean koalizioak bultzatutako udal maparen erreformaren helburuetako bat zen finantzak eta sistema aldatzean. Gobernuak akordioa iragarri eta gutxira Adolfo Araizek agerraldia egin du balorazioa eskaintzeko, beraz entzun dezagun.
Positibotzat jotzen dugu, dudarik gabe eman den eta lortu den akordioa. Uste dugu gainera aurrera pausu importantea izanen dela eta hiru ezaugarri ditu akordio berri honek. Alde batetik bermatzen duela egonkortasuna, udalei bermatzen zaie egonkortasuna, ez da bukatuko hemendik aurrera finanziazioa, baizik eta azpiegiturarei dagokiena mantentzen da etengabe, naiz eta 3 urtetako sistema izan, 3 urte pasa eta gero ez badago beste akordiorik mantentzen dira eta prorrogatuko dira etengabe. Beraz, egonkortasuna alde horretatik eta gero egonkortasuna ematen zaie urtero egingo den igoerari. Gasteiza bueltan, Eusko Jaurlaritzak osoko bilkuran onartu duen besterik zer dakar udane energia trantsiziorako eta klima aldaketari aurre egiteko planak? Energia trantsiziorako eta klima aldaketarako 2021-2024 plana aurkeztu berri du Arantxa Tapia ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumeneko sailburuak. Aberastasuna eta enplegua lortza da helburua, beti ere ingurumena kontuan hartuz eta nazioartean adostutako helburuak betez besteak beste berotegi efektuko gasen isurketa 30% murriztea, energia berriztagarrien kuota igotzea eta ikerketa garapena Europako bataz bestekoan kokatzea izango dira helburu nagusiak. Ingurumena izpide, Larramendi poligonoan papergintzaren hondakinak tratatzeko planta ezartzeko egitasmoaren aurrean, kezka azaldu du Bergarako udalak. Pirolisi delako prozesua tratatuko lirateke hondakin hauek, hau da, oxigenorik gabe hondakinak erretzea da asmoa. Talde zenbaitek erraustegi baten antzeko ondorioak dituela salatu dute. Kontua da, Zaldibarren izandako istripuaren ondoren, papergintzan sortzen diren hondakinak tratatzeko tokirik gabe gelditu direla eta aterabidea eman nahi diote arazo horri. Hasiera batean, udalak baimena eman behar izan dio proiektuari erregistratutako eskaera bat etorrelako Bergarako plan orokorrarekin. Halere, udalak ikusi du enpresak Jaurlaritzan egindako tramitazioa ezberdina dela, beraz berriro aztertu beharko du. Bestelakoan Araban egin asmo dituzten makroproiektuen arira asteburuan manifestazioa burutu dute Gasteizen Araba bizirik plataformak deituta. Gasteizen jarraitzen dudane arbeok, beraz konta iguzu zein denez lurraldaren egoera. Bai, milaka lagun bildu dira asteburuan Gasteizen energiari eta elikagaiei lotutako megaproiektuei ezetz esateko. Testuinguru honetan agintari eskatu diete lurraldea babestu dezaten. Traktore martxabide hasi zituzten protestak eta Andre Mari Zuriaren plazan amaitu zuten arratsaldean eginiko manifestazioa. Plataformako kideek nabarmendu dute lurraldea arriskuan dagoela Eusko Jaurlaritzak eta Arabako Foru Aldundiak energia eta elikagai enpresen eskutik aurrera eraman nahi dituzten politiken ondorioz. Antolatzaileek nabarmendu dute bestalde proiektu horiek ingurumen naturalean landa eremuetan eta herrisketan atzera bueltarik gabeko ondorioak ekarriko dituztela. Energia berriztagarrien alde azaldu dira, baina horrelakorik ez dutela nahi azpimarratu dute. Mendiak ez daude salgai. Iberdrolaren eskuetan ez ditugu utziko. Oso argi daukagu. Mendien industrializazioa ez da gure aukera. Gure apostua zuzena da bizitzaren alde, landa eremuaren alde. Horrez gain, Inigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak Urkullu topaketa izenarekin eginiko egitasmoaren barruan adierazi duenez, bateragarria da pentsioen hobetzea abiadura handiko trena egitarekin, bere aburuz inbertsioak direlako biak. Halere adierazi du bietako bat bera ere ez dagoela Jaurlaritzaren eskuduntzen artean. Gogora ekarri du hala abiadura handiko trenaren egitasmoan dagoen atzerapen handia eta Espainiako gobernuari egotzi dio hori. Oroitu du Jaurlaritzak gutxieneko diru sarbidea jartzen duela pentsio txikien osagarri. Gainera, horretarako diru gehiago egongo dela onartu du gaur bertan onartu diren aurrekontuetan sartzen den bezala. Desgraciadamente, ni uno ni otro son competencia del Gobierno de Euskadi. Ambos son necesarios y ambos corresponden a un compromiso del Gobierno español que debe cumplir. El Estatuto dice que corresponde a Euskadi la gestión del régimen económico de la Seguridad Social.
En relación a las pensiones, el Gobierno vasco incluye en sus presupuestos una partida económica para compensar las pensiones más bajas. Gaiz aldatuta hezkuntza sistema dualak, klasistak eta arrasistak hezkuntza publikoaren kaltean jokatzen duela ohartarazi du Eskola Publikoa Zarro plataformak. Prentsaurrekoa egin du plataformak gaur goizean eta azaldu du eskola pribatuak zein itunpekoak segregazioa eta bi mailako ikasleak sortzen dituztela aiara daurreta. Euskal Eskola Publikoaz Harro topagunea osatzen duten eragileek agerraldia egin dute azaroaren 6an egingo den manifestazioaren arrazoiak eta zehaztapen guztiak emateko. Hala, plataformaren hitzetan hezkuntza sistema dualak, klasistak eta arrazistak hezkuntza publikoaren kaltean jokatzen du. Zehazki, eskola pribatuek zein itunpekoek segregazioa sortzen dutelako. Gure lurralde honek segregazioa dakar. Gure lurraldea da Europan eta Espainiar estatuan segregatzailenetariko bat. Hala, plataformak azaldu du Euskadiko ikasleen bilakaera soziodemografikoa argi uzten duela ISEK maila basuko ikasleen azken urteetako bilakaera. Hor ikusten da, goian publikoa, egon den bilakaera, hizkuntza ereduak kontuan, hori dira ISEK bajuko ikasleak, publikoan eta itunpekoan. Argazki hau oso esanguratsua da. Gauzak horrela, konponbidea bilatu nahian topaguneak aldarrikatzen du batik bat eskola publikoak administrazioaren lehentasun osoa izatea, hezkuntza pribatuari zein itunpekoari mugak jartzea, diru publikoaren erabilera bidezkoagoa eta euskarazko murgiltze eredua orokortzea. Gainera, plataformak interpelatu du Eusko Jaurlaritza. Inklusioari muzin egin eta privilegioak mantendu dituztelako lakuaren hizkuntza politikek. Horrela, eskola publikoaren alde eta segregazioaren kontra manifestazioa egingo du Euskal Eskola Publikoa Zarro topaguneak azaroaren 6an. Eta kulturan pandemiak eragindako egoera leundu den honetan, lurraldeetako txapelketak ahalik eta normalen bururaino eramateko modua izango dela aurreikusiz, 2022ko udazkenean 13. bertsolari txapelketa nagusia aurrera eramatea erabaki du bertsozale elkarteak. Getxon abiatuko da iraiaren 24an eta euskararen lurralde osoa zeharkatu ostean, Iruñean lurreratuko da finala abenduaren 18an. Gure asmoa da eta burutan duguna da poliki-poliki egoera normalduko dela eta plazak ere hartuko du behar duen tokia, azken finean bertsolaritzaren auspoa hori baita. Gero, ia da, ari gara momentu honetan 3 txapelketa egiten eta hori pozgarria da. Batetik bateon bat atzeratu behar izan zelako, eta bestetik normaltasunez egiten ari direlako, eta ere gehiago orain aforo mugarik ez egonik, badugu aukera aforo normalekin txapelketa horiek aurrera emateko, baina, Bilbon berriz, Altsasu antzezlana aurkeztu du Maria Goirizelaiak eta bere lantaldeak Bilboko Arriaga antzokian. Han bertan egingo dute euskarazko zein gaztelerazko estreinaldia urriaren 28 eta 29an urren ez urren. Goirizelaiak berak sortu du testua Altsasuko auziaren prozesu judiziala oinarri hartuta eta Kepa Errastik euskaratu du. Iker Aginaga izan da aurraren aurkezpenean. Kontatzen den historioa Altsasuko auzian oinarritutako fikzio bat da. Eta berez, bere helburu zentrala zen minaren inguruan hitz egitea eta justiziaren inguruan. Oso da berazgarria da pialetako pertsonaiak juztea. Gure erronka ere honetatik zen pertsonaiak ez juzgatzea eta era guztietako pertsonaien mina eskubiritzea. Juzgatu gabe eta arketipoak antzeztu gabe. Horrez gain BBK Kuna Zentroa inauguratu du Bilbon BBKak garapen jasangarrirako helburuen etxea deitu dioten gunea hain zuzen, Nazio Batuen erakundeak 2015an ezarritako 17 helburu horiek betetzeko eragile aktibo izateko jaio da. BBK Kuna Zentroa inauguratu du Bilbon BBKak.
Garapen jasangarrirako helburuen etxea deitu diote guneari. Hain zuzen, Nazio Batuen erakundeak ezarritako 17 helburu horiek betetzeko eragile aktibo izateko jaio den zentroa. Horretarako enpresekin, unibertsitateekin, herritarrekin eta erakundeekin elkarlanean arituko da gunea. Gizarteak aurrera egin dezan dituen erronkei helduz. BBK-kuna garapen jasangarrirako helburuen etxea da, eta zer nahi dugu berton egin gaur irekitzen dugun leku honetan, gizarteko eragile guztiekin nahi dugu lan egin, gure gizarteak dituen erronkei erantzunak edo konponbideak topatzeko. Gunearen inaugurazioan islatu dute eragile ezberdinen arteko elkarlan hori. Ekitaldian izan dira instituzio guztietako ordezkariak, eta baita gizarteko hainbat arlotako erakundeen ordezkariak ere. Helburu bikoitza izango duguneak Eider Inuntziaga zuzendariak iragarri duenez. Alde batetik 2030 agendan jazotako erronketan eragitea, eta bestetik, herritarrengan zabaltzea garapen jasangarrirako helburuen hiztegia. Gure asmoa da, aldan inean eta paltasun osoz, apurtzuen lagundu 2030 agenda, bai Bilbon, bai Bizkaian, bai Euskadin eta zergatik ez mundu mailan laguntza apurtzuet lortzeko. Guk nahi duguna egin, alde batetik da proiektuen bidez eragin positibo bat euki, 2030 agendan, eta bestalde ikusarazi nahi dugu eta jendeari gerturatu nahi diogu hizkuntza hau, garapen jasangarrirako helburuen hizkuntza hau. Horretarako proiektu zehatzak bideratuko ditu BBK-kunak eragileekin batera. Halaber, herritarrenganako eskaintza eta herritarrek garatutakoa ere jasoko du guneak. Zentzu horretan zentroaren aholku kontseilua osatu dute, Bilbo Zaharra, San Francisco eta Atxuri auzoetako 21 bizilagunek osatuta. Talde horren egitekoa gunearen eta auzoen arteko loturak ezartzea izango da, eta baita jarduera proposamenak aurkeztea ere. Bai, egingo ditugu lan desberdinak, proiektu desberdinak, alde batetik erakundeekin, enpresekin, gobernuz kanpoko erakundeekin proiektuak jarriko ditugu martxan, deialdiak egongo dira, eta bar. Bestalde, hiritarren partaidetza sustatu nahi dugu, eta hori lortzeko beste motatako proiektu batzuk landu ditugu, eta aterako ditugu, aholku kontseilua, adibidez, auzokoa, ikaskuntza komunitateak, eta bestalde formakuntza ere sustatuko dugu. Urriaren 25ean egin dute inaugurazio ekitaldia, baina aste osorako egitaraua ezarria du dagoeneko BBK-kunak. Astelenetik bertatik hasita bastida erakusketa egongo da ikusgai zentroaren kai solairuan. Halaber, 27tik 29ra, garapen jasangarrirako helburuak ardatzi izango dituen hitzaldi sorta ere eskainiko duguneak, eta asteburuan hilaren 29tik 31ra doako programazio zabala eskainiko dutean. Musika, performantzak eta zirku ikuskizunak bilduta besteak beste. Bestaldetik nazioartera jauzi eginda urtero 507 adingabe palestinar inguru atxilotzen ditu Israelgo sistema militarrak Defense of the Children International erakundearen datuen arabera. Aurten Israelek 75 haur palestinar hil dituela ohartarazi du erakundeak ere. Hala, ordezkari palestinarrak Hego Euskal Herrian izan dira legedi militarraren pean adingabeek jasaten dituzten eskubide urraketak ikusarazteko, eta beraiekin izan da 11 telebistako lantaldea. Berreun adingabe palestinar daude espetxeratuta Israelgo kartzeletan. Beste 4.400 heldu ere bai, haurren ongizateari eta garapenari zuzenean eragiten dienak. Erakunde palestinarrak Hego Euskal Herrian izan dira. Israelen legedi militarraren pean Palestinako haur eta gazte adingabeek jasaten dituzten eskubide urraketak ikusarazteko. Bakea eta duintasuna elkarteak gonbidatuta Defense for the Children International Palestina elkarteko kideek eta preso palestinaren eskubideen babeserako Adamer elkarteko buruak sistema militarra Israelgo apartheidaren tresna gisa salatu dute. Aieta Buetaiz Defense for the Children International Palestina erakundeko kontuak eramateko zuzendariak Palestinaren egoeraren berri eman du.
For the Palestinian children who are arrested and persecuted by the Israeli army, most importantly the treatment that they exposed to since the beginning of their arrest. Elkarteak ohartarazi du tratu txarrak eta torturak jasaten dituztela aurrek atxilotu eta berehalase askatzen dituzten arte. Through the evidence that we collect from children, they inform us that they exposed to different types of ill treatment and torture. These types could be in the form of physical violence like beating, slapping, kicking children, in addition to psychological pressure that used by the Israeli Security Agency against Palestinian children during interrogation. Erakundearen lana haur palestinaren eskubide urraketak dokumentatzea da. Aurten 75 haur palestinar hil dituela Israelek jaso du erakundeak. Eta 2000 urtetik 2020 adingabe hil dituela eta 5.000 haur baino gehiago atxilotu direla Israelen legedi militararen pean. Harriak botatzeagatik. Hala, Defense of the Children erakundeak aurren lekukotzak jasotzen ditu. أنا عبيد أكرم جوابرة مخيم العروب عمري تقريبا 15 سنة وبحب أطبخ. تم اعتقالي مرتين من قبل الاحتلال. كانوا حطوا لي عصب خبيلة وحتى حطوها لمنخاري ما قدرتش أتنفس بصعوبة. عندك خوف إنك تنسجن كمان مرة ولا كيف؟ بحس حالي حر بس مش الحرية الثانية. Gainera erakundeak deitoratu du helduentzako espetxe militaretan sartzen dituztela aurrak. Aurrentzako ziegetan eta maiz, 1 edo 2 metro karratuko ziegak dira. Which is a cell that measures 1 by 2 meters. During this period, they are not allowed to have any interaction with any human being except the Israeli interrogator. Hala erakundeak salatu du giza eskubideak erabat urratzen dituela Israelgo sistemak. Eta bukatu aurretik kiroletan Altuna 3. 22 irabazi dio Bengoetxea 6. Tolosan eta final terdietarako sailkatu da. Final laurdenetako ligaskak bukatuta final erdietako kuadroa erabakita geratu da pilotako lauterdiko txapelketan. Bart jokatu zuten Jokin, Altunak eta Oñatz Bengoetxeak A multzoko azken lehia, eta Altunak eskuratu zuen final erdirako azken txartela 22 eta 7 mendean hartuta Bengoetxea. Hala, aurretik sailkatuta zegoen Peio Etxebarriarekin batera lortu zuen pasea multzo horretan amezketarrak. Multzoan berriz, aurreko jardunaldian sailkatzea lortu zuen Joseba Ezkurdiak, lehenengo 2 jardunaldietan irabazita. Azken norgehiagokan erabaki zen aldiz 2. sailkatua. Unai Lasok eta Mikel Urrutikoetxeak jokatutako partiduan, irabazleak eskuratuko zuen txartela, eta Lasok lortu zuen garaipen hori, 22 eta 13ko markagailuarekin. Horiek horrela, multzo bakoitzeko lehen sailkatua besteko 2. lehiatuko da finalerdietan. Hala, Laso eta Etxebarria izango dira finalerdietako lehen partiduko protagonistak. Larun batean arituko dira, 30, Iruñeko Labriten arratsaldeko 5etan hasita. Beste finalerdia Altunaren eta Ezkurdiaren artekoa izango da. Igandean Urriako 31, Gasteizko 20 frontoian. Lehia horietako irabazleek Bilboko Bizkaia frontoian jokatuko dute final handia azaroaren 14an. Gauzak horrela direla iritsi gara albistegiaren bukaerara ohiko moduan proposamen musikal batekin utziko zaituztegun. Jarraian taldeak gezurra jarraian Lemak taldearen lehen lan luzeko 2. singela gustatuko zaizuelakoan, besterik ez, gure aldetik hauek izan dira eguerdiak guran aurrutzi dituenak guztiak eta gehiago, nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte.